Ba, guretzako garantzi estrategikoa dute, ez aldundearen erronkarik e, aldun nagusi naitekoa ba da e, politika publikoen diseinuan eta implementazioan e, kolaborazioa eta kooperazioa sustatzea, ez da? Eta hain zuzen ere, hortan e, ari gara departamentu, nekazaitza departamentuarekin, zuzen daritzakin, konkretuki, ba, prozesu bat e, abiatu egendu, du, noin dela, ja, ibe, ibe, ibe batzuk, ba, guztion artean ez da, ireki bat bult, e, bultatzeko ba, etorkizuneko errokak eta palankak e, e, identifikatuz eta azpi sektoreka ba, e, lanilo, ea gai e, ginen ba, a, azpi sektore bakoitzarekiko ba, lanilo batzuk eta erronka batzuk e, danon artean partekatu eta eta bueno, ba, abian jartzeko sta? eta hori da e, burutzen ari garen egitasmoa e, berri edo ere esan oso garantzizkoa dela ba, politika publikoen e, ez da bai da eta erabakiak danon artean e, partekatzea eta danon artean e, diseinatzea eta erabakitzea. Eta e, bueno, ba, gaur e, amaitzea dagoen e, prozesu honetan, ba, nik esango nuke helburuak bete ditugula, ezta? E, giro oso ona e, e, aurkitu dugu. Eskertzekoa da ta nik nahiko nukena da eskertu, eskertu sektore osoari ba egin duten alegina eta batik bat ipat, e, bueno, ba, izan dugun e, giro honetan ba, e, izan duten errespetua bestearekiko e, eta ba garrantzitsuena dena, no? E, ba, dauden ideia guztiak partekatu eta ezberdintasunetik ba ama komunean e, adostu, ezta? aurroneko pertsonan e, ikusten dien gabezik eta bueno, aurra beda definitu beharreko errenkoik zein izan behar duen, pues, bueno, e, oixe, ba, aurrez aurre eta bueno, plantatzen da bezala denon artean adosteko aukera eduki ezkeo e, ba, bueno, prozesu horren ulertzen dut garatu, garatu goizan prozesu bat izango dela ez e, betiko rifirraf eta gabe egin eta gero guatzeti protestan eta gero ez da nola Ordun, da, kaltetu dien egin Eta e, azalen bizi deunokin behintzat, ba, gehor netorkizunako administrazioan zaurratxe ba, definitzeko aukera. Gure eztetan, ba, bueno, sektorea pizkenaka, pizkenaka ba, gutxizten duan ez, ba, neurri batzuk hartu beharra daude. Eta ba, azterketa hauek uste dugu, ba, bere mesede garritasuna eta onura ekarriko dizkiotela sektoreari. Nik e, duten gaiek garrantzitsuena da ba, segida, sektorearen segida eta ba, gazteak erakartzea sektorera. Bueno, nik uste dut lehen sektorean lagundu dezakela hasteko bereieken jabetzeko eta kontzintzia indartzeko en, sektorearen erronken eta galderen erantzunak beraien esku dagoela ikusi arazteko eta erronka horiek bereiek definitu eta eta erronka aurre egiteko neurriak en, en ardura ere neurri handi batean bereien esku dagola ikusi arazteko eta go administrazioa e, ba, laguntzeko e, gaudela ikusi arazteko hortikan abiatuta e, nikuzte dut e, nik e hiru erronka nagusi adostuak sektorean adostasun zabal batekin definitzeak ba, garrantzia handia duela guztiontzako, bai administrazioaren zat, ja hortikan abiatuta ekintzak en, en, ba, definitu eta gauzatzeko, eta bai bereientzako ere, ba, azken batean, en, arteko elkarlana eta kizartera begirakoen en, en, aleginoik eta ba, asko zenbaitza hobeako gizan ditzaketelako e, ba, elkar eta elkarlanean.